Irailaren 11an La Floridako futbol zelaitik feminista talde bat kanporatua izan zen Club Portugalet eta Club Deportivo Baskoniaren norgehiagokan. Gertatutakoaren larritasuna eta komunikabidetan izan duen oihartzuna kontuan izanda, Portugaleteko mugimendu feministak honakoa adierazi nahi du. Mugimendu feministako seikidek egindako protesta txistu egitea eta erasotzaile kanpora oihukatzea izan zen Paula Basolok baloia ukitzen zuen bakoitzean. Gogorazi behar dugu, Paula Basolo hiru eraso sexualengatik izan zela kondenatua eta gero indultatua, Espainiar estatuan aurrekaririk ez zuen gertaera. Gaitzespena ikusgarri egiteko gora borroka feminista adierazten zuten banderolak zituzten mugimendu feministako kideek. Mugimendu feministako kideak irainduak izan ziren futbol zelaian egon ziren bitartean, batez ere kideen gandik hurbil zeuden Paula Basoloren familiaren partetik. Benetan larriak izan ziren kidei egindako irainak eta eriotz mehatxuak Club Portugaleteko kide baten eskutik. Gertaera hauen aurrean, Club Portugaleteko bazkide bat udaltzainen aurrean identifikatu eta lekuko moduan deklaratzeko prest zegoela adierazi zuen. 41. minutuan, Paula Basolok kirolepailari keinu bat egin ostean, Paula Basoloren aurka protestan zebiltzanak identifikatzeko eta ateratzeko agindua eman zien epaileak udaltzainei. Gertaera honen aurrean, urrengoa adierazi nahi dugu. Portugaleteko mugimendu feministako kideak identifikatuak izan zitezen zelaiaren ertz batera joateko esan zieten udaltzainek. Futbol zelaitik kanporatuak ez zirela izango adieraziz. Azkenean, bertatik kanporatuak izan ziren. Behin kanpoan egonik, identifikatzeko exigitzen zitzaien. Udaltzainek tramite hutsa zela adierazi zuten, akta arbitrailerako soilik izango zela. Beranduago, udaltzainetako batek, epaileak akta federaziora eramango zuela esan zuen, eta indarkeriaren aurkako batzordean eztabaidatuko zela. Kirolean, indarkeria, arrazakeria, xenofobia eta intolerantziaren aurkako legea urratu zelakoan. Honek, zigor ekonomikoak zein futbol zelaietara sartzeko debekua suposatu dezakelarik. Adierazitako guztiaren harira, Portugaleteko mugimendu feministak urrengoa salatzen du. Udaletxearen implikazio eta konpromiso falta. Paula Basolo, udaletxeak diru laguntzak ematen dizkion talde bateko kide da, eta udaleko instalazioak erabiltzen ditu. Sexu erasotzaile kondenatu bat da, eta orain arte ez du inolako damurik adierazi ez publikoki zein pribatuki, zalantza garbiak izanik bere jendarteratze prozesuan. Eredigarritasun eta ardura eza adierazitako konpromisoekin Club Portugaleteren eskutik. Paula Basolo erasotzaile sexuala babestu, lagundu eta indartzen dute. Era berean, emakumeen eskubideen aldeko borroka eta Portugaleteko mugimendu feministaren borroka kriminalizatuz. Polizia mota desberdinek izan duten jarrera bortitza, neurrigabekoa eta manifestariei informazioa ukatuz, ondorio zein eskubideen inguruan. Esandako guztiaz gain, klubeko zein Paula Basoloren azken adierazpenak ikusita urrengoa gogoratu nahi dugu. Erasotzaile sexualak ez dira sinestarazi nahi duten bezala buruko gaitza dutenak. Sistema patriarkalak bermatutako pertsonak dira, zigorgabetasun sozial eta politikoz jarduten duten pertsonak. Emakumeen arteko elkartasunari jarraiki, Portugaleteko mugimendu feministako kideon aldetik, ez diogu inolako irainik zein mehatxurik esan norgehiagoka guztietara doazen jokalariaren bikoteari zein familiari. Bortxaketari buruzari garenean gogoratu behar dugu ez dela bakarrik zarketa kontua, baizik eta indarkeriaz eta bortizkeriaz gauzatutako ekintza dela, inolako onarpen eta baimenik gabekoa. Honekin, emakumeen eskubideen urraketa eta gertatutako kaltearen konpontze eskubidea ukatzen duten definizioez haratago joan behar dugu. Paula Basoloren fitxaketaren berri izan dakoan, Portugaleteko mugimendu feminista klubarekin jarri zen harremanetan. Utzikeriaz erantzunez, eta alderdi politiko desberdinei zein mugimendu feministari adierazpen bat helaraziz, eta batzorde mistoak inolako adierazpen instituzionalik egingo ez zuelakoan. Ekaineko udalbatzan, alderdi politiko guztien adostasunez, urrengoa ebatzi zen. Club Portugaleteri eskatzen diogu, berraster dezala bere fitxaketa politika, eta azken egunotako jarduketak ere bai. Portugaleteko mugimendu feminista ideologia ezberdina duten emakume anitzez osatua dago. Ez da inolako partidu politikorekin lotzen. Edozein partidu politikorekin lotzeak mugimendu feministak egiten duen lanaren estigmatizazioa eta kriminalizazioa besterik ez dakar.
Azkenik gogoraraztea, Portugaleteko mugimendu feministak Paula Basoloren fitxaketari eta taldeko kide izateari gaitzespen osoa egiten jarraituko diola. Orain arte bezala jarraituko duela adierazpen instituzionalean adierazten den moduan Klub Portugaletek fitxaketa politika zuzendu bitartean eta ardura sozialen ondorioz dituen egin beharrak bete bitartean. Erasotzaileak babesten dituena da, konplizea da. Gora borroka feminista! Gora!